Zuek badakizue, guztiok, niri gustatzen zaizkidala asko nire lagunen amak. Orduan, erabili dut aitzaki hau, etortzen zarea Limbora, ba, zure amarekin elkarrizketa txikitxo bat egiteko. Eta sin más, egin dut. Vale, ah, vale. Hori da. Así que nahi baduzu, bueno, Te has beneficiado de mi madre. Ez. Guztiok benefiziatu gara zure amaz. Vale. Bai. Vale, super ongi, super ongi. Komunismo. Bai. Ikus dezagun bideoa. Hori da. Kilikiren ama. Flako Punkik elkarrizketatuko ditu. Euskal Herriko ama guztixak, artistenak. Yeah. Apa, kaixo, hemen Flako Xaki, zuen kolaboratzaile, community manager eta detektibe maitagarria. Eta gaurkoan jarraituko dut nire sekzioarekin elkarrizketatuko ditut, bueno, edo saiatuko naiz elkarrizketatzen Euskal Herriko artisten amak guztiak. Eta gaurkoan norekin gaude? Ba, Kiliki Fresko Beñat Rodrigoren amarekin, Biki Garzia, plazer bat, azaldu behar dut, lehendabizi badakizu euskeraz, ez? Bai. Baina trabatzen zara pixka bat. Bai, eske egongo naiz pixka bat urduri eta ordu, Bai. Nahiago dut erderaz. Hori da, eta orduan erderaz egingo du. Ez nau pozik ez da triste, esku bakoitzean hiltze bat. Ez nau Joder, bueno, pues ya está, yo soy Vicky, la macho de Beñat, y nada, y eso, pues qué voy a decir de mi hijo, pues súper orgullosa y súper contenta. A ver, no te voy a decir que esperaba que se iba a hacer famoso y tal, pero de crío ya... Apuntaba maneras. Ya apuntaba, yo decía, este es un cerebrito, lo único que apunta es en la tema música. Los Ya, los estudios no estaban muy... Aupa jende, barkamenak eskatzen dizuet, gaztelera hasi naiz. Ja, bueno, rektifikatuko dut. Eta nola da Kiliki etxean? Tipo umila, jatorra, sukaldatzen du, garbitzen du. Bueno, garbitu asko ez, pero bueno, cocina de maravilla, ¿eh? Tengo que reconocer que yo prácticamente no cocino. Que yo creo que desde la pandemia vivo en ese sentido. A cuerpo rey. como que Bueno, orain badago Kiliki ikusten ez, elkarrizketa hau, ulertzen dut. Eta ea, esan duzun rollo Kilikik txikitanik edo txikitan izan duen anekdota grazioso edo lotsagarriren bat, nahi baduzu kontatu gure ikusle maitagarriei. Hay una que fuimos de como a pasar el fin de semana a Beire y, joder, ¿dónde está Beñat? ¿Dónde está Beñat? Y en Beire hay una capilla o no sé qué que está en desuso y Beñat estaba subido, por eso te digo que es que apuntaba, subida como en el altar, arribica, así, con esto así, cantando, soltando como unos versos, y hasta una madre me dijo, joder, tu hijo, qué majo y tal. Poeta naizenez gero, ez dute zer espero, como un fugitivo. Txino Mafiarekin hasi ginenean, ez? Hasi ginen nahiko asako, batez ere zure semeak rollo Twitterren. Lehendabizi, nola bizi izan zenuen hori? Zerbait esaten zenion rollo zure semeari erlaxatzeko? Eta beste aldetik, ni badakit zure be bazeneukala Twitter kontu bat, eta bazeudela rollo metiendo cizaña ere bai. Orduan, hitz egin pixka bat Twitterri buruz, eta hola, ea nola bizi izan zenuen garai horiek. A ver, yo abrí una cuenta de Twitter antes de Chill Mafia. Ah, pero porque... eras guay, eras más guay que nosotros, ¿no? Sí, pero hice lo mismo más o menos que vosotros sin cantar, pero porque estaba enfadada con el mundo y era una forma de desahogarme. Entonces disparé a diestro y siniestro, a todo Cristo, disparé a todo el mundo y cuando ya me sentí como más tranquila dije, bueno, pues ya está, ya, esto ya... Yo no le decía nada a Beñat. Ah. No, pues es que a veces me lo pasaba pipa, ¿sabes? Alguna vez he llegado a meterme en alguna trifulca con vosotros y luego he salido yo mal porque, oye, hay una gente en Twitter que se piensa que porque somos amachos no podemos meternos. Ya. Digo, ¿qué pasa o qué? Claro, porque Es que, pero tú a tu edad, que a mi edad, ¿qué? ¿Tú qué sabes? A mí me da igual. Yo puedo decir lo que me da la gana. Ba, bueno, bukatzeko, nahi duzu zerbait esan kamarari. Beñat, que te quiero mucho. Bai. Bai, ba, mila esker Biki, eh. Buena elkarrizketa, Mai. Elkarrizketa jatorra, eh? Bai. Te has portado. Bai. Guau. Zer iruditu zaitu, aizu? Oso hunkigarria. Oso hunkigarria. Bai? Hunkitu zara Beñat? Bai. Guau. Eta... Baina batez ere bere abileziarekin Ikusi duzu, eh? asko hobetu du. Bai, eh? Bai. Lehen oso txarra zen, ala? Bueno, un poco inepto en general. Baina Zorionak, Flako. Oso ondo. Oso ona. Eta muxu bat Beñaten amari hemendik eskerrik asko ere parte hartzeagatik. Bueno, Flako. Ba, eskerrik asko. Zergatik. Bazoaz. Ez dakit, hori, zu parece. Nor izango da hurrengo ama? Pentsatzen dut, Ramon Martikorrenaren ama. Oso ondo, Bueno, vale. Bai, eskerrik asko, Flako Ponki. Agur. Agur. Bueno, vale. Bueno, zu hemen zaudela, kiliki, gustatuko litzaizuke orain <laughs> entzuten da asko. Bai. Barkatu. Egin berriro. <laughs> Barkatu, eh? Ez que gainera gustatzen zait raskatzea fuerte, beti ditut kriston uñak tala. Ja, ezin du berdina esan. Bueno, bestela zuk raskatuko didazu eta listo. Vale. <laughs> Bueno, zu hemen zaitugula, gustatuko litzaidake pila bat zu hemen kantatzen entzutea, autotunarekin eta hori guztia. Vale? Si pagáis. Animatuko zara? <laughs> Vale. Ba, entzun egingo dugu Beñat kantatzen, bale? Ez dakit zein den prozesua, ze kanta kantatuko duzun? Bat, oso polita. Bale, baina izena. Hiltze bat. Ah, hiltze bat, bale, oso ondo. Niri gustatzen zait gehiago como un fugitivo. Ja, baina luzeagoa zen. Zer? Bueno, ez zen luzeagoa dela eta... Bale, bale, hiltze bat kantatuko du. Bueno, Kiliki, ba hartu mikrofonoa eta nahi duzunean hasi kantatzen. Guk txalo bero bat emango diogu. Ez nau pozik ez da triste, esku bakoitzean hiltze bat. Ez nau pozik ez da triste, entzazuelo lasai ni hiltze han. Ez nau pozik ez da triste, esku bakoitzean hiltze bat. Ez nau pozik ez da triste, entzazuelo lasai ni hiltzean. Págalo, si no, no vengas aquí. El que se acerca eres tú. Míralo, míralo, que quieres ser un mártir. Primo baja de la cruz, luchas por ser un puto mierdas. Rey del marroneo, dando el palo a tus colegas. Eso ni pa es joseo, mirando al futuro pa no perderme. ¿Qué es lo que me queda? Si la corriente es demasiado fuerte, viene y se me lleva, haciendo malabares para verte, porque sé que eres verdad. Si la corriente es demasiado fuerte, viene y se me lleva. Ez nau pozik ez da triste, esku bakoitzean hiltze bat. Ez nau pozik ez da triste, entzazuelo lasai ni hiltze han. Ez nau pozik ez da triste, esku bakoitzean hiltze bat. Ez nau pozik ez da triste, entzazuelo lasai ni hiltzean. Yo inventé la jerga de la que ahora abusan. Yo inventé la jerga. Yo inventé la jerga de la que ahora abusan. Yo inventé la jerga. Ole. ¡Qué lío! ¡Qué lío! Windowsa eta guzti, eh? Hombre, aquí no hay Mac, somos gente humilde. <laughs> Windows. Bai, bai. Ze ona. Bueno, eskerrik asko, Beñat, plazer bat izan da zu hemen eukitzea, beste bat arte, eta txalo bero bat Beñati. Oh.